Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Egunon, gaurkoan Gaztiain herrira hurbildu gara. Gaztiain, mendebaldean, Nafarroako mendebaldean aurkitzen den herria da. Hemendik Lokizeko mendilerrora hurbilduko gara. Zehazki, Okomendi edo Otzamendi deitzen dena ere mendia igoko dugu. Guztira 1258 metroko mendia da. Eta horrekin batera, Arnaba mendia ere igotzeko aukera izango dugu. Hemendik zirkular bat osatuko dugu, guztira 11 kilometro izango direnak eta 650 metroko desnivel positiboa izango duguna. Beraz, hemen Gaztiain herritik hasiko dugu gure ibilbidea. Bagoaz! Okomendi edo Otzamendi mendia Lokizeko mendilerroan aurkitzen da, Nafarroako mendebaldean, Kodeseko mendilerroaren parean. 1263 metroko garaiera du, eta mendizerrako altuena da. Bertara igotzeko, Gaztiain herrira gerturatu gara. Gaurkoan, 11 kilometroko zirkularra osatuko dugu, 650 metroko desnibela osatuz. Bidean zehar, baso ilun eta itxitan barna eta ondoren aitzandien artean ibiltzeko aukera izango dugu. Behin tontorrean, Kodes mendilerroa, Jurramendi mendia edo Urbasa eta Handia mendizerra handiak ikuskatzeko aukera izan dugu. Ibilbide polita da. Paisai ezberdinez disfrutatzeko, baita naturan aurkitzen diren txoko ezberdinez disfrutatzeko ere, eta nola ez, gure baso eta mendi magaletan aurkitzen diren animali zein hegazki ugarien bizitza gozatzeko ere aukera bikaina da. Beno lagunok, atera gara Gaztiain herritik. Bertatik errepidea gurutzatu dugu eta pista bat hartu dugu. Oraintxe bertan bide gurutze batean gaude. Zehazki nik lehen esan dut zirkularra bat osatuko dugula. Orain eskuineko bidea hartuko dugu. Eta gero bueltan hemen itoak dauden tokitik bueltatuko gara. Hemen orain kilometro bat eskaz daramagu. Aurrera jarraituko dugu. Kaixo, berriz ere lagunak, gaur Arnaba mendira hurbildu gara. Justo Okomendiren parian dagoen beste mendi tontor ospetsu batera. Gure nahia gaur ere bada Arnaba mendiaren inguruko natura zuen ganatzea. Ea gustokoa duzuen eta hasiko gara. Arnabako mendiaren inguruan zenbait herria aurkitzen ditugu. Narkue, Gaztiain, Ullibarri, Lanako ibarrean gaude. Nafarroaren eta Lizarraldearen eremuan. Eta Nafarroaren
baiara ez ezegunetarikoa izan daiteke Lanako ibarra. Hementxe bere egitura geologikoa, pixkatola kraterraren forma edo itxura dauka, hemen baiararen beko zatietan nekazaritzaren soroak edo horren funtsa daukaten soroak aurkitzen ditugu. Hemen udaberriaren garai hontan ikusten dugu nola garia horitzen hasia den, eta segurazki datorren egunotan eguzkia jotzen baldin badu, guztiz horituko da eta berehala egotuko dute. Ja, Eneatzekaldean ikusten da nola belarrak eginak diren, eta ja pixkat goruntz jarraitzen badugu, eta Arnaba zeinoko mendiko mendietara jotzen badugu, Lokizeko egiturara edo amildegi edo kararrien horma horietara hurbilduko ginateken. Apurka-apurka igotzerakoan hemen egoaren kokapena daukagunez, hementxe ateatzen diren basoak batez ere artadiak dira. Orain ikusten dira nola pixkat berdetasun berri horren itxura edo paisaian eragina dakatena. Pixkat gorago eta leku edo eremu edo ohiko bide zaharretatik pasatzen diren ibilbide horiek Lokizeko goiko larreetara bidea emango digute. Hementxe ikaragarri polita da ikustea zenbait hegazti nola ugaltzen ari diren eremu hauetan. Ze kilometro gutxitan, adibidez baditugu bai soroetako ekosistema, bai artadietako ekosistema eta amildegi edo horma, kararrizko horma horien ekosistema. Eta azkenik goiko parteetan eta Arnabako tontorrari edo horren inguruan badugu iaia paisaje karstikoa edo iaia oso belar gutxiko eremua. Enara eta Gabi gure lankideak Kokomendia, Arnaba eta hauen inguruetan ibili dira, eta gu ordea ondoko herria hurbildu gara, Gaztiainera. Gaztiain Nafarroako mendebaldean dagoen udalerri bat da. Lanako ibarrean aurkitzen da Lizarrako merindadean. Herriak 50 biztanle inguru ditu eta Iruñetik 76 kilometrotara dago. Gainera 1852an Lanako 5 herrien bateratzea baino lehen Gaztiain herri independiente bat zen, eta orain beraz goazen herria ezagutzera. Gaztiain Nafarroako mendebaldean zehazki Lanako ibarrean aurkitzen den herri txiki bat da. Lanako ibarra 5 herrik osatzen dute: Galbarra, Gaztiain, Narkue, Ulibarri eta Biloria, eta Gaztiain horietako handiena izan da. Herrian jarduera ekonomikoak nekazaritza eta abeltzaintza tradizioari eusten dio. Horregatik herritarrentzako oso garrantzitsua da herria inguratzen duen natur ingurunea, bai lanari dagokiola baina bai aisialdiari dagokiola ere.
Gaurkoan David Larraiozekin gaude. David Gaztiaingo gazte bat da, Lodosan lan egiten du, suhiltzailea da. Eta euskara ikasten egon da bai Iruñan, bai Lazkaon eta Gasteizen ere, orduan saiatuko gara elkarrizketa euskaraz egiten, Abel bezain beste. Eta, kaixo David, zer moz? Kaixo, ongi. Konta iguztu, non gaude gaur? Gaztiainen gaude, Lanako Ibarrean. Lanako Ibarra Lizarraldean dago, Arabarekin mugan, orduan, Lizarraldetik 30 kilometro, pixka bat urrun gaude. Eta hori, Lanako Ibarrak 5 herri ditu, Gaztiain, Galbarra, Biloria, Narkue eta Ulibarri. Eta hori mendi erdian gaude eta mendi oso politak, daukagu tontor batzuk politak, Arnaba, Otxamendi, eta hori. Y ahora pasando al castellano, nos has contado que estamos rodeados de montes. Entonces, ¿qué tipo de relación tiene el pueblo y la gente con los montes alrededor y la naturaleza? Pues aquí la gente vive la mayoría del campo y del monte. Se hace mucha leña para hacer carbón. En Gasteiz se ha dejado ya de hacer carbón, se dejaría hace 20 años así, pero se sigue haciendo en Biloria. Luego se tiene mucho ganado en el monte, hay muchos ganaderos que tienen vacas, yeguas, cabras, ovejas. También luego se vive de la agricultura, casi todo la agricultura y granjas. ¿Y cuál sería tu relación personal con la montaña y la naturaleza de estos alrededores? Yo en el monte no trabajo, pero sí que viviendo aquí, sí me gusta mucho el deporte y ando mucho en bici, andando también, correr poco, pero en el monte prácticamente voy todos los días. Así que... Sí, como en tu tiempo libre, ¿verdad? Sí, todo el tiempo libre. Lagunok, bagoaz poliki gora. Orain, justo igoeraren erdialdean gaude. 2 kilometro terdi egin ditugu, hori bai, pistan hasi, baso itxi batean sartu, eta berehala harriak dituen malda oso gogor batean sartu gara, poliki igotzen. Gainera, gure mendia, gure ezkerraldean daukagu, justo krestaren azpian bidetik goaz eta. Beste kontutxo bat, hemendik bide honetatik ito hauek jarraituko ditugu. Oso ondo markatuta dago bidea. Ez dugu galtzeko galtzerik. Bagoaz aurrera. Iritsi gara Okomendi mendira, edo Otzamendi, hemen ipintzen duen bezala, 1273 metro dituena. Hemen atzeko atzekalean, justu daukagu Kodeseko mendilerroa, Johar mendia ikusten delarik.
badakigu hor dagoela antena daukalako. Hemendik Okomendi eta beste aldean Araba daukagu. Beno, hemen guztira 5 kilometro atera zaizkigu, orain buelta emango dugu, baina zirkularra eginez. Hau da, justo gainetatik joango gara, bai, poliki-poliki, buelta eginez. Orain arte egin dugun bidea bikaina izan da. Basoetatik eta gero aitzetatik ibili gara. Ikaragarrizko buelta. Orain, beste bide batetik bueltatuko gara, eta bidean zehar, goitik ikus dezakegun paraje guztietaz disfrutatuko dugu. Bagoaz aurrera. Askotan, garia egotzen dugunean, subproduktu hori edo lastoa pilatzen dugu olako pilatan. Askotan, gure espeziek, gure animaliek, behar izaten dute lasto hori egun batzuk zoruan ematea. Hortxe, adibidez, galeperrek edo alaudidoak edo txori marroiskak eta askotan bioaniztasun ugari aurkitu izaten da bildu ez diren lasto horietan. Orduko edo ostean biltzen ditugunean askotan hilabete batzuk ematen dute lasto hauek pilaturik eta animaliek ere erabiltzen dituzte edo haien mesederetarako. Askotan, badaude espezie batzuk oso mesedegarriak direla guretzat eta gure soroetarako eta nekazariarentzat, ze askotan bai intsektuetaz eta xaguetaz elikatzen direnak eta erabiltzen dituztenak pilatutako lasto hauek haien ugaltzerako ez. Hementxe esaterako bai ontz txikiak eta belazgorriek erabiltzen dituzte askotan udaberri honetan adibidez gertatu izan zait kabiat hor daudela agian probestu egiten dituzte barruan dituzten zulo horiek eta desagertu egiten bada ugalketa hori bukatu baino lehen esfortzu hori bikote horren edo espezie horren esfortzu udaberri hortan bertan behera geratzen da ez. Agian mesedegarria da pixkat igual figatzea eta espezie mesedegarri hauek hementxe ikusten baditugu, agian datorren urterako kabikuts bat paratu diezaiokegu haiei eta guk jarraitzea gure lastoen prozesua edo. Lizarraldea eta Lanako ibarra bada leku oso aproposa naturaz gozatzeko. Hemen aurkitzen ditugu soroak non harrapakariek ehizatzeko aukera izaten dute. Gero, maldak igotzen direnean, basoak aurkitzen ditugu eta goiko parteetan haitzak edo kararrizko paretak. Hemen atzekaldean antzeman dezakegu eta Lanako ibarraren inguruan
hauetako haitz eta pareta ugari ikusteko aukera daukagu. Hortxe, harrapakari desente ikusteko aukera dugu. Adibidez, bela atzandia, arrano beltza, saiarreak, eta bar. Basoetan, arrano txikiak, gabiraiak, bela tristorjaliak, bai? Hain dira ugari harrapakariak baiara hontan, non gero eta gehixeago ardura dakagu gure adibidez posti elektrikoen babesa. Askotan, harrapakeriek erabiltzen dituzte poste hauek haien pixkat gotorleku bezala edo behatzeko eremu bat bezala, eta leku horretatik haien jakiak harrapakatzeko puntu egokiak dira. Askotan, haien enbergaduragatik, ateratzen direnean posteetatik, bi puntuak ukitzerakoan, adibidez atzamarra edo hegoarekin, korrontea haien gorputz barrenetik pasatzen da. Hori saiesteko, aislatu edo isladatu egiten dira poste korrontearen edo korrontea pasatzen diren posteren barrutikan aislatu egiten dira, ez? Hementxe, ene atzekaldean, badaukagu olako adibide bat, non isladatu egiten dira, korrontea pasatzen dituzten posteren elementuak. Horrela, gure garapena eta gure interneta eta argindarra hortikan pasatu daiteke, eta aldi berean gure naturaren iraunkortasun pixkat babestu egiten da. ¿Y los jóvenes como tú de Gazteain, por ejemplo, o del Valle, toman la decisión de quedarse a vivir aquí o deciden irse fuera? Pues hay de todo, hay gente que se ha quedado y gente que se va. La verdad que jóvenes como yo hay pocos. Porque al final es que no hay trabajo. Se han quedado los agricultores, pero hay poco trabajo. Hay trabajo, algún pueblo de la zona cercana hay empresas que se puede trabajar, pero es muy complicado. Entonces la gente se va a Pamplona, a Vitoria, pero sí que es gente que luego viene todos los fines de semana y sí que a partir del viernes hay un ambiente grande en el pueblo, o sea, viene mucha gente. Pero entre semana no hay trabajo. Justo, bueno, te iba a preguntar sobre eso. ¿Entre diferentes edades mantenéis relación aquí o qué tipo de ambiente hay en el pueblo? Sí, aquí salimos juntos todos, desde que empiezas a salir con 17, 16 años, que ya empiezas a ir con los mayores que te iban en el coche, hasta toda la gente que quiera salir, 35, 40 años, siempre hay gente a cenar por ahí, a lo que sea, a Logroño, a Vitoria. Bueno, sí, hacemos también muchos planes de bicicleta, de comer, tenemos una sociedad, de comer o cenar en la sociedad. Y eso, y nos juntamos todos. O sea, que hay buen ambiente en el pueblo. Sí, sí. En ese aspecto sí que no tenemos malos rollos entre los jóvenes. También nos juntamos muchas veces con la gente mayor y así. Y la verdad que muy bien. ¿Y qué fiestas, bueno, días festivos especiales tenéis aquí en Gazteain? Pues tenemos San Saturnino en noviembre, el 29 de noviembre, que eran las fiestas patronales del pueblo, que luego se cambiaron a junio, porque claro, en noviembre, pues para celebrar las fiestas hace mucho frío y así, se cambiaron a junio, al segundo fin de semana de junio. Y luego tenemos un día grande que es la Virgen del Carmen, que se hace también, se hace una misa aquí en la iglesia, que viene gente de todos los pueblos de alrededor. Y luego se suele hacer comida y así, la verdad que es un día grande también. Y sobre ese tema, ¿tenéis relación con los pueblos del valle, de alrededor? Sí, claro. Tenemos bastante relación, como somos poca gente, nos juntamos de todos los pueblos de alrededor. O sea, los chavales jóvenes, cuando te he hablado de que nos juntamos de 17 a 40 años, me refiero a Gazteain y me refiero a todos los pueblos del valle y también de Acedo, de Zúñiga, nos juntamos todos porque al final parecen muchos, pero igual estamos 15 entonces no. Sí, que sois poca gente igual en cada pueblo y luego al final pues hacéis sí, hacemos una cuadrilla más grande. Hacemos vida en común, o sea, con los pueblos de alrededor, es como si fuésemos un pueblo grande, sí.
Y te iba a preguntar ahora, ¿cuál es la presencia del euskera en el pueblo y en el valle también en general? Pues la presencia poca, prácticamente nada. La gente no habla euskera, no estudia en euskera y no ha habido opción tampoco de estudiar en euskera, no hay castola para poder ir a euskera. Entonces la gente que sabe euskera es gente que ha estudiado como yo en algún euskaltegi, entonces bueno, algo sabes de euskera, pero claro, es difícil. Y gente que ha estudiado en Vitoria o en Pamplona, en Icastolas, y vienen aquí el fin de semana y esa gente pues sí que sabe euskera, pero tampoco se usa. ¿Y no se oye mucho hablar por el pueblo a la gente en euskera? No, euskera aquí no oyes Nada. nadie, algún guipuzcoano que viene y así. Sí que un historiador, hay un historiador aquí en un pueblo de al lado, sí que me enseñó una carta que en el año 1700 y pico, pues sí que mandaban, eso es como un poco como anécdota, que mandaron una carta al Reino de Castilla, a los del Valle de la Na, que nos dejarían de mandar curas que daban la misa en castellano porque no entendían nada. Querían que mandarían curas que hablarían en euskera. Qué curioso. Eso hace casi 300 años. Es lo último que sé yo de que se haya hablado aquí euskera. Hasta ahora ya... nada, poca cosa. Sí, y ya que nos has contado una curiosidad, por ejemplo, sobre el euskera aquí en Gazteain, ¿si te ocurre alguna otra sobre el pueblo en general que nos puedas contar? Pues así, a ver, pues cosas curiosas, que por eso se cambiaron las fiestas a junio. Antes hacían las fiestas, como te he dicho, el 29 de noviembre. Y cuenta la gente mayor, mis padres y así, que caían unas nevadas tremendas y ha pasado muchas fiestas de venir gente al pueblo a fiestas. Venían casi todo el mundo venía andando y bueno, algunos en coche. Pero claro, cae una nevada muy grande y todos a buscar, se les daba cama en el pueblo. Toda la gente que venía de fuera, pues a dormir en casas de los pueblos, a comer aquí y hasta que se iría la nieve, todos de fiesta. O sea que igual hasta se podían alargar las fiestas, como era Sí, se alargaban las fiestas hasta que se quitaría la nieve. Beno lagunok, bigarren tontorrea iritsi gara Arnaba mendia, 1255 metro dituena. Lehen ez dut esan, baina Lokizeko mendizerran, komendi da altuena eta hau Arnaba bigarrena da. Ikusten duzuenez, hodeituta dago eta baidu ekaitza sartzen ari dira. Orduan, lasterka abiatuko gara. Bagoaz! Beno lagunok, lehen esan bezala, hemen zirkularra bukatzen dugu. Izan ere, guztira orain izango ditugu 9 kilometro. Eta lehen esan dugu eskuineko bidea hartuko genuela, eta orain muinetatik pasata ja, goitika gainetatik pasata, zirkularra egin dugu eta beste aldetik bueltatu gara. Hemen itoekin elkartuz. Ikusten duzen bezala, lehen gainan gaudenean euria hasi da. Eta orain, haizea eta lainoak sartzen ari da. Beraz, poliki-poliki bera joango gara. Venga, ánimo!
Bueno, ikusten duzuenez, goian zegoen ekaitzan harrapatu gaitu bidean. Bueno, gaurko ibilaldia deskribatuko dugu gutxi gora bera. 11 kilometro izan dira, 650 metroko desnivel positiboarekin. Gaurkoan, Okomendi eta Arnaba mendiak igo ditugu. Lokizeko bi tontor nagusienak. Guztira, zirkularra osatzean 11 esan bezala. Eta egia esan bidea zoragarria. Hasieran, baso baten inguruan, gero aitzen tartean, ontorren tontorrera ititsi, eta buelta gainen artean bera. Eta ikusten duzuenez, ekaitza harrapatuta. Bueno, gu txubaskero daramagu, baina ez dit eman denborarik ez txubaskero hori jartzeko ere ez. Beno, honekin bukatuko du gaurkoan, beste batean elkartuko gara. Ja pizkat igotzen garenean, lanaren, ibarraren paisaia ikusteko aukera izaten dugu. Herrixka txikiak eta inguruan soroak eta basoak. Hementxe, justo artadiak ikusteko aukera izango dugu, aldiz bestaldean aritzen maldak. Eta ja, goiko parteetan izango ditugu, bai amildegitxo horiek, hormak, eta goiko partean azkenik lautada zabalak. Hementxe, ikusi dezakegu nola borobilaren itxurako bailara dela, eta pixkanaka, bai urek, bai igadurarekin, apurka, galbarra erreka jaio egiten da. Galbarratik eta Lokizeko zenbait bailaretatik oso adierazgarria izaten da, kararri horrek edo geologia horrek nola igatu egiten da uraren poderioz. Hemen galbarra erreka jaio egiten da, baina hemendikan iaia gezalazeraino ikusiko ditugu nola ibar desente haien amildegiekin, eta hortxe ekosistema polita eta oso aberatsa bai landaredia zein animalien inguruan. Erratotxo batean joango gara eta hemengo erreka erakutsiko dizuegu. Lanako ibaitik esan bezala, galbarra erreka jaitsi egiten da, eta bat egiten du Egai ibaiarekin pixkat berexeago. Hementxe ekosistema guztiz aldatu egiten da. Hemen ur gardenak ikusteko aukera dugu, eta freskotasuna nabaria da. Hemen Lanako ibarrean nahiko uda idorrak izaten ditu, artadiek esanguratsu diren moduan. Hementxe aldiz altzak eta ibaiertzetako baso bat ikusteko aukera izango dugu. Oso leku polita da, oso tranquila eta naturaz gozatzeko aparta. Honaino gaurko saioa. Espero dugu disfrutatu izana eta Lanako ibarreko naturaren inguruko
disfrutea zuen ganatu izana. Animatzen zaituztegu Lanako ibarra bisitatzera eta Lokizeko eremua, hemen Nafarroaren erdialdean. Mila esker eta hurren arte. Bukatzeko, euskeraz egingo dugu berriro. Bai, saiatuko Bai, imaginatu lagun bat etortzen zaizula bisita, nona Gazteainera, ze plan egingo zinituzke berarekin? Bueno, esango diot, bizikleta etortzeko edo mendiko botak, edo, bueno, kirola egiteko gogoak ekartzeko. Eta jango minateke mendira, eta mendira, bueno, kirola egiteko, eta ikusteko adibidez Barrankarnaba, da, barranko oso polita, eta merezi du. Gero, hori, Gaztinen, edo, bueno, Lanako ibarrean ez dago jantokiak eta ez dago, hori, tabernak. Orduan, baskatzeko egingo genioke hemen baskari bat etxean, eta beste gauza bat ikusteko polita, Bilorian egiten dituzte txondorrak. Eta ikusteko, polita ikusteko, normalean jendea ez duelako ezagutzen. Ezagutzen. Oso interesgarria ematen du, zure plana. Orduan, eskerrik asko eman diguzun informazioarengatik, eta eskerrik asko ere bai euskaraz hitz egiteko egin duzun esfortzuarengatik. Bai. Eta, oso interesgarria ematen du Lanako ibarra eta herri hauek, orduan gu jarraituko dugu gure bisita, hemen. Bai, eskerrik asko zuei etortzeagatik. Zuri, bai. Agur. Agur.
Gaurkoan aukera paregabea izan dugu Gaztiain herria ezagutzeko. Lizarraldean aurkitzen da Gaztiain, Lanako ibarrean, menditartean, horregatik Davidek esan digun bezala, aukera paregabea dago hemen inguruan eta mendian ere kirola egiteko. Eta guk honekin bukatutzat ematen dugu gaurko saioa, goaz eta aprobetxatuko dugu txirrindula ibiltzeko eta inguru hauetan ibiltzeko. Agur, hurrengor arte! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.